Aurkezteko, Jonbi? Maitasun bat, Teoria bat, tren bat, jarnera bat, kolore bat, lilura bat, etxe bat, sute bat, ez. toki bat! Beraz, datozela Iratxe eta Aritz, udaleko zein Rehabite arkitektu taldeko kideak, gure tokia aurkeztera. Hau ekote! Hori eta hori bikote, aurkeztu guzue nolakoa izango den tokia? Bueno, ebengea, a ver ze iruditzen zaizen denoi, jo komentatuko dugu. A ver, udalak potentzialidade handia ikusten dio proiektuari, izan ere lau eragileen arteko elkarlanetik sortua bada ere, uste dugu Usurko herriaren eta herritarren hainbat beharrei erantzuteko balioko duela. Leno, zuk esan bezala, udal gobernuan ere hasieratik egin dugu elkargunearen aldeko apustua eta gure proiektu izendatu gendun baitare. Eragileek proiektua aurkeztu zigutenetik lanean aritu gea proiektu hau, gauzatzeko urratsak ematen. Partaidatzea prozesua hasi aurretik jakinarazi genuen, baina uste dugu ez dagoela soeran gogoraraztea alegia elkargunea edo Arrobitzulo, Udarregi ikastola pareko zelaian eraikiko dugula. Proiektuaren bultzatzaileek hainbat proposamen egin zituzten, baina egokiena hori zela erabaki genuen. Bai espazioaren, tamainaren aldetik eta baita arauen aldetik ere. Egun indarrean diren arau subsidiarioak zein behin-behinean onartu dugu berri deun plan orokorrak espazio horretan udal ekipamentu bat aurreikusten dulako. Horrez gain, udalaren irizpidea da eraikin begerriak egin baino lehen erabiltzen ez diren eraikinak berritzea. Baina kasu honetan, irudikatutako espazio berri horren ezaugarri diala eta ez gendun ezerrepareko ikan eta orduan berri bat egin behar dugu. Udalak eraikin berri hori eremu horretan eraikitzeko konpromisua hartu du eta hortan aigea. Eraikina egiteko dagoeneko 2,7 milioiko euroko mailago bat eskatuta daukagu eta aurre proiektua jada badaukagu. Rehabite arkitektuek arkitektu-estudiokoak eginikoa. Momentu honetan exekuzio proiektua idazteko lizitazioakin laketan gabiltza eta obraren kostua dela eta lizitatu beharra izaten dela. Eta lizitazio irabazten dunak 6 hilabete izango ditu exekuzio proiektua idazteko. Ondoren, obra esleitza galituko litzeguke. Hori ondo bidean 2026ko urte hasieran gertatuko litzakena. Eta xehetasun gehiago aurrez desente aurratu du Aritz, baina hemendik aurrea zure kontu. Prozesuekin oso gustora ditu gera, egia esan lana, elkarlana eta nik uste guzti hau denen elkarlana dela, emaitza behintzat. Eta, esan behar duguna da gu normalean proiektuei garrantzia, guretzako proiektu batek garrantzia dauka eraikinak ez erlazio daukan lekuarekin. Normalean hortik hasten gera, nola eraldatzen duen lekua, ze espazio sortzen dituen, espazio horiek ere zer nolako erlazioa lortzen dituen jendearekin, barne espazioa, kanpo espazioarekin nola lotzen diren. Eta, hori da pixka bat, normalean saiatzen garena proiektu guztietan horri indarra ematen, ez? Horrein duela gutxi hemen egin genuen Egurtzegiko zentrua, eta gure erronketako bat zen, auzoarekin zer erlazioa, nola lortzen genuen erlazio hori. Berez, eraikina programa oso zaila zen, oso konplexua, baina erronka handiena etzen hori. Baizik eta nola lortzen dugun erlazio horiek eta bintzat batez ere jende arteko erlazio hori hobetzea, ez? Orduan, hortik abiatuta guretzako helburu nagusiena izan du da kanpo espazio aberatsak lortzea eta barne espazio horiek kanpo edo naturarekin erlazio zuzen bat izatea. Nik uste dut denak hasieratik argi izan dugula
eraikin hau parke, hor dakagun parke horren zati bat zela, baina era berean erlazioa izan batzuela aldamenen dauden eraikinekin edo eraikitako hiriarekin, ez? Eta hortik sortzen da pixka bat, dauzka bi izate edo bi modu edo bi ezalpen bezala dauzka, ez? Bi ikuspuntu eraikina asko irikitzen da natura aldera, atzekaldean, baina era berean naturarekin erlazio lortzeko, baina era berean itxi egiten da hiriduntz. Hemen izan ditugu bilerakin, gazteekin batez ere, nahiko kaineroa direla, kaineroak zentzunean, oso kritikoak eta atatzen zen zalantza bat zen, hemengo fatxada hau, volumen itxi hau, hemengo volumen itxi hau, ez oso gogorra izatea, ez? Askotan gertatzen egiten ditugu zelosiak edo, oso puroak diren edo gaur egun oso modan dauden pureza arkitektonika, ditzen dioten oso volumen garbi horiek ez gogorra izatea, eta horregatik planteatu dugu eraikin bat mugimenduarekin, batez ere hirialdera mugimenduarekin eta azalari hori puskatuta egotea. Bi gauza lortzeko, hori gogortasun hori kentzeko, eta era berean ere bai, barruan gertatzen dena kanpora isladatzeko. Lehen esan dizuetena, gero gu programa bat da genuen, lehen oso ondo komentatu du gaztetako batek, eta esaten zuena, azkenean programa berez aisialdi gunea daukagu, badaukagu sormeen gunea, badaukagu aretoa, eta badaukagu ensaio gela. Baina aretaz gain oso garrantzitsua irutu zaigu, hemen egin ditugun bilera guztietan, ze hauz da gauza gure gauza bakarrekan, ustot taldenana dela, eta hor garrantzi handia eman diogu kanpo espazio horiek, eraikinak sortu behar dituela kanpo espazioak. Izan behar duela, barrukoaz gain, kanpo espazio sortu behar dituela. Eta hor, ateatzen ziren, plaza estabil bat egotea, parkerako sarrera bat, gaur egun parke badago hor galduta bezala, baina sarrera bat ematea ez legokela gaizki, kanpo ekitaldiak egiteko eremu bat izatea, anfiteatro txiki bat, gero barrutikan ere bai gune ezberdinak elkartzen dituen ibilbideak ere lortu alizatea. Eta hori izan pixka bat gure hasien esan dituten bezala gure helburu nagusia, ez? Espazio horiek, eraikinaren bidez espazio horiek sortzea. Eta orduan bai barruko guneak eta kanpo guneak bateratzea, eta guretzako hori da elkargunea, edo hemen atatzen den eraikina. Nola lortu dugun hori, hiru ardatzetan oinarrituta. Alde batetik eraikina puskatuz hitz egiten dugunean, osatzen dugunean da aretoa banandu egin dugu. Hasiera batean hitz egiten zen dena eraikin konpaktu bat izatea, eta puskatu egin dugu. Alde batetik aretoa separatu egin dugu, eta horrek albidetu du hemen plaza estali bat izatea, barruan beste barne patio bat egotea, patio hori aisialdi gunearekin erlazio handia izatea, goikaldean, atzekaldean ikusi zutena beste sormen plaza bat lortzea. Guretzako oso garrantzitsua izan da, eta hau denen artean hitz egin dugu, barruan pasatzen dena kanpoan ere ikustea. Askotan, ohitura daukagu barruko espazioak kristonak izatea, baina hori kanpora atera behar da. Eta beti esan dugu ez bihurtzea geto bat, eta denak, hortaz bizi, hori aprobetxatzea edo bintzat ikustea zer egiten den, hemen ikusten dut sormen maila oso altua dela, baina hori kanpora ere ateratzeko espazio bihurtzea. Eta orduan izango litzateke hori, puskatu egin du eraikina, bigarren izango litzateke natura eraikina sartzea, naturarekin integrazioa bilatu nahi izan dugu, eta hori lortu dugu natura eraikina sartuz, zapaiak eta ikusi zuten bezala zapai berdeak eginez, zapai naturalak, eta gero ja hirugarren ardatza izan du da dena lotzen duen egurrezko azal bat egitea. Horrek ematen dio naturaltasun hori nik uste indartu egiten duela, eta nik uste dut ere eredu osona dauzkagula, hemen Usurbilen badire bai Koltxonea eta batez ere musika eskola, oso arkitektura eredu, guretzako eredugarria dira, eta hortan ere oinarritu gera horredik kinu bat edo egiteko. Nik labur bilduz, guretzako elkargunea ez da eraikin barruan gertatzen dena, baizik eta eraikin barruan eta kanpoan gertatzen denaren batura. Eta, nik uste dut horrekin
ja bukatzen dugula. Eta bueno, eskerrak eman nahi diet eragile guztiei, udalari, egia esan oso gustora ibili gera proiektu honen garapenari. Eta bueno, horrengo arte.